Azuk, zea holko emango zenion pertsona bati esan duna norbea nahi duna izan, ez da? Askotan esan duen bezala gaude, ez dakit. Bai, besteek nahi duten hori izaten. Hori izaten, eta zuk ez nahi zu guain esan dezu behitu. Ni ja kontuatu naiz ni naizela hau, buelta man nahi diote eman, baina urratz hori eman inbiar da. Askotan etxen, amai, familiei, lagunei. Ez da erresa, ez da? Lantokian, aldaketa hundi nahi dezula egin, ez da? Zaiena, hor gaku bezala, gu bi hizkuntza ditugu gure barruan, bata buruak, hitz egiten duna pentsamenduen bitartez, eta beste bata bihotzana. Bihotzak gure emozioen bitartez hitz egiten dugu, baina guk hori ez dugu ikasi. A ber, ez da hain erresa hori, a ber. Ez, gu bi hizkuntza ditugu, bi ahots daude gure barruan. Antxetatea gaur egun hainbeste entzuten dan antxetatea hori da. Antxetatea da gorputza hitz egiten emozioen bitartez. Claro, esaten nahi zaitu, hau berdek, hemen pasatzen aiaiz. Hori da, eta burua doa, zu jarraitu zurean, egin zure dinamika, beste guztiari. Honekin ezin naiz hau gola gelditu. Hori da, denbora guztian nola, ordun, hasi bargea pixka bat gehiago gure bihotzari entzuten. Kasu iten gorputzak eskatzen bai, eskatzen duen horrei. Ordun, karo, askotan gorputzak eskatzen duna eta gizartek eskatzen duna, ez da berdina. Eta hor dazkau kontraesanak. Asko, eta hor sortzen da gure barruan dauden konflikto guzti horiek, eta geizki pasatzea esaten dugunen da, gure barnean daukagun konflikto hori. Ni nahi deten hortatikan, eta esan didaten hortatikan. Orduan, adibidez ni lehen heziketa bereziko irakaslean nintzen, eta hezitzaile ere izan naiz ikastola batean 8 urtez, eta nila nabaritzen nun, nik ezin nula jendeari lagundu edo ez negon lan ere onena ematen negon lekuan. Ez lekua txarra zalako, eske etzan nire lekua, ja. Orduan hor nire bihotzak, jasi zan, nire emozioak hasi ziren esaten, baitan hemenez. Bai, baina eske lan finkoa dakat, eske nik hau ikasi nun, orduan hemen egon behar naiz. Eta jende guztiak esaten dizu hori da leku oberena, ni adibidez nire bisemeak zeuden bertan lanean, etxe ondoan, komodidade guztiarekin, soldata ona, ezaguna lana, bai, baina ni gaixotzen hasten hasi nintzen. Orduan, gorputzari kaso egin behar da. Orduan, zein dagakoa? Bestek zer esaten duten hori entzun beharrean eta buruari hainbeste entzun beharrean bihotzari gehiago hasi entzuten. Horrek ekartzen ditu erabaki batzuk eta batzutan erabaki potoloak dira. Eta kosta egiten zaizkiguna. Eta igual ez da egun batetik beste aldatu behar, zeatikan igual okerri zateagan, baina urratz txiki batzuk eman, ikusi, bideratu, ez da? Eta jendeak askotan gaina uste du aldaketa dela, indiara noa, urte beterako, ez da hori, izan daiteke, batentzako izan daiteke. Txiri, ez da? Pausoz pauso, konturatzen jun, eta gero hori verbalizatzen hasi, eta gure buruari aukera eman hori egiteko. Orduan, bihotzaren hizkuntza, emozioen hizkuntza ikasi barra daukagu. Hori da ez daukaguna, buruari gehiegi entzuten diogun gizarteara. Eta nola ikasten dago esan dezun hori? Buruari gutxiago entzuten. Buruari gutxiago entzuten. Gu demora guztian, gure bizitzan, 185 pentsamenduak ez dute balio ezertako Joseba. Ni laurogeta meretzi. Ez dute balio ezertako. Ditugu 60.000 pentsamendu gutxi gora bera egunean. 60.000? Eta horietik 59.000 batziren, negatiboak, ez dute balio ezertako, errepikakorrak eta besteek esandakoak dira. Orduan, garo, ez gaude benetan guri entzuten, ez da? Aigea, besteek esan duten hori entzuten. Bai, gustau zaigu horrek esan duna, orduan hori esango. Eta besteek esan duna, eta horrean heldutzen naiz, baina ez. Hori da. Eta orain ikusten da, gizartan gaude momentu batean, jende guztia idan asko pentsatzen eta burutik bizitzen. Eta horrek gaitz egiten nahi gaitu. Zegu oso intelektualak bihurtu gea, oso kognitiboak bihurtu gea, asko garatu gea, baina bihotza garatu dugu.